Amak, goizero, modu berean esnatzen ninduen. Despierta, Gorka! Dela berandu. Eta horrela, egunero. Astean 7 aldiz. Urtean 375, 376, bueno, berdin du. Egun batean ordea, espero ez nuen zerbait gertatu zen. Nora zoaz? Mintza praktikara. Nora zoaz? Mintza praktikara. Nora zoaz? Mintza praktikara. Baina, zu? Surf? Mintza praktikako lagunekin. Ei! Tarta hau, mintza lagunentzako da. Baina ze, mintza praktikako Hori da. Gauza batzuk aldatzen dira, Gorka, esnatu, berandu da. beste batzuk ez. Konturatzerako, euskaraz.